Begunon, Itziarrek esan duen bezala, ni tipiko berati batik nator, eta apur bate parte honetan egingo dudana da aterrizatu hiri ingurunek dituzten ezaugarri espazialetan jarriko dut fokoa, eta ikusi ezaugarri batzuk edo besteek zelan lagundu dezaketen elkarren artean harremantzen edo hori zailtzen duten. Eta apur bat hitzaldiaren abia puntua edo eskusa izan da, ibili garela bi urtetan zehar egiten ikerketa bat errenteriako lau osotan, Maite Zeiro hor dagoena, Ane Abarrategi eta ni, eta, haber pasatzeko. Holan, bale. Egin dugu ikerketa bat Errenteriako lau auzotan eraiki zirenak 50. hamarkadatik 70. hamarkadara, zehazki Alaberga, Galtzaraborda, Beraun eta Kaputxinoak, eta horre egiten genuena zen alde batetik lau auzoen apur bat genealogia historiko bat hirigintzaren begidaratik, hau da ikusi ze planen arabera eraiki ziren eta bar, baita ere lotura bat hirigintza modernoaren premisek zelako isla eduki duten auzo garai hauetako auzoen sorreran, bazkenean koldok aipatu du lehen, baina hirigintza modernoaren nolabait printzipioak 20. Mende hasieran nolabait finkatu ziren arren eragin handia eduki zuten 50. hamarkadatik aurrera gure hiri eta herrien zabalpenean, ba bueno, garai horietan asko eraiki zelako eta bueno, hor jarri ziren masiboki nolabait praktikan printzipio horiek. Orduan esandakoa. Ah, eta bigarren parte batean ikerketan egiten genuena zen, bale, apur bat herritarren eguneroko bizitza ardatz beraien sorrenan ardatz eduki ez duten auzo hauek nola erantzuten diote gaur egun honi eta ze puntutara arte errazten edo zailtzen dituzte pertsonen arteko harremanak. Guk ere uste genuelako askotan badirela auzo hauetako auzo hauek askotan gure imaginarioan eta bueno, bai, ulertzen dira auzo itsusi eta masibo bezala, baina bai uste genuen edo susmoa genuen bazituztela edo izan zitezketela ezaugarri batzuk interesgarriak gaur egun egiten ari garen hirigintzatik ere ikasteko, hau da, bueno, badituzte hobetzekoak, baina baita ere eredu izan daitezke. Orduan, bueno, hori aztertzeko baliatu genuen indikadore sorta bat apur bat balio zigutenak informazio kualitatiboatik, ba, nolabait kuantifikatzeko, ez da? Baina interesantena indikadorena batez ere da laguntzen digutela begirada jartzen aspektu batzuetan edo besteetan, eta informazio bilketa hori da interesgarriena. Gero horrek ematen digu nolabait kuantifikazio bat, edo nota bat ematen diegu indikadoren arabera, horrek balio aldigu azkenean ba auzoen arteko konparatiboak egiteko edo nolabait evoluzio bat neurtzeko, baina bueno, interesgarriena batez ere da como ematen diguten begira da zertan fijatzen garen eta hor jasetzen dugun informazio kualitatibo horrek ematen digutako informazioa gero zer hobetu eta nondik hartu nondik heldu auzoen hobekuntzari. Bueno, guk indikadoreak ez ditugu asmatu. erabili genituen hiru erreferentzia nagusi batez ere bi, bat da Adrián Acio Coletoren tesia dena Urbanismo para la vida cotidiana. Bertan berak sortzen du indikadore sorta bat, bai hiri inguruak, bai ekipamenduak eta bai espazio publikoak aztertzeko ze puntutara arte edo bai errezten duten eguneroko bizitza zaintzen begira da aintzat hartuta. Gero bigarren iturri nagusia izan da Bienako hirigintza sailak ba 2013an ateratako gida bat, ze lapur bat genero ikuspegia hiri plangintzan nola txertatu ba, horretarako irizpideak ematen dituena. Lehenengo tesian zuzenean adierazleak sortzen dira eta bueno, hor daude gida honetan irizpideak proposatzen dira eta horko irizpide batzuetatik guk indikadore bilakatu ditugu ba, gure lanerako. Eta azkenean da liburu hau bebai
Cities for People, hemen ere aipatzen dira irizpide batzuk gero ekarri ditugunak indikadore bezala gure lanera. Esatea. Ai, itza? Bai. Lan egiteko indikadoreekin, azkenean, edo bueno, hiriinguru bat aztertzen hasteko begira honetatik, ezagutu behar dugu zelan funtzionatzen duen bertan egunerokotasunak, zeintzun diren erabilera foko nagusiak, zeintzuk ibilbide egunerokoak, baita erabiltzen diren eta erabiltzen ez diren espazioak ere, eta zergatik ez diren erabiltzen, ez da? Eta horretarako ezinbestekoa da bertako herritarren jakintza balioan jartzea eta nolabait kanalak sortzea elkarrizketarako eta nolabait prozesu hauen parte izateko hau ja aipatzen ari gara eta gaur urten da, baina bueno, hau dago funtzean, egiteko moduen funtzean. Eta horrekin egingo duguna da eguneroko bizitzarako azpiegituren sarea edo deituko duguna identifikatu. Kontzeptu hau edo hau kontzeptualizatzen du Adrian Acioko Letok bere tesian eta sare hau azkenean da osatzen dute gure auzoan eta inguruan ditugun harreman espazioek, baita eguneroko ekipamenduek, hau da eskola, osasun zentru, liburutegi eta halakoek, baita eguneroko komertzioek, asebetziten bai gure zaintzarako eta etxebizitzaren zaintzarako produktuak hartzeko espazio horiek, garraio publikoko geralekuak, eta baita horiek konektatzen dituzten sarea, kaleak. Hau da, sare bezala funtzionatzen du gure egunerokoak gure auzoan eta herrietan, orduan hori bada zerbait nolabait inguru bat aztertzen ari garenean identifikatu behar duguna, gero ba, nolabait horretan fokoa jartzeko. Eta eguneroko sare hori gehienetan beti gure bizigaren auzoaz edo inguruaz harago zabaltzen da, zergatik ba, bueno, gure auzoan edo inguruan ez ditugulako hurbil hurbil egunerokoan behar ditugun ekipamendu guztiak. Horregatik da zerbait nolabait auzoaz harago doana eta nolabait identifikatzeko lan bat egin behar duguna. Zergatik da interesantea hau nolabait ikusaraztea? Pues hemen ematen delako bizilagunen eguneroko jarduera nagusia, bai errepikakorrena eta nolabait hirigintzatik pertsonen bizitzaren sostengu oinarrizko dena. Eta espazio hauek izango dira edo izan daitezke bereziki ba, potentzialak ba, bizilagunak errekonozitzeko, elkarrekin topo egiteko, da bueno, sortu nahi ditugun eta indartu nahi ditugun nolabait harremanak sustatzeko. Orduan, egingo dugun nolabait azterketa horretan edo, bai, hiringura hurbiltzean kasu batzuetan ezaugarriak edo aztertuko ditugu auzoan orokorrean, beste batzuetan ezaugarri espezifiko batzuk edo nolabait eskatuko dizkiogu eguneroko sare honi. Zergatik, ba bueno, desiragarria denarren kualitate urbano interesgarriak eukitzea edo kale guztietan zehar, ba, bueno, hauek direlako azkenean jarduera foko nagusiak eta nolabait ba, bizilagunen nolabait eguneroko bizitza egituratzen duten ba, espazio nagusiak. Orduan, ja pasatuko naiz ba, a ber, indikadoreak sortu genituen eta bueno, hasiko naiz esaten hiri eredua, ze azkenean gaur arratsaldean hitz egingo da espazio publikoaz, bihar ekipamenduez, azkenean guztia dago elkarlotuta. Nik egin dudana da, azkenean erauzi edo ekarri ona indikadore batzuk bapur bat hiri plangintzatik begiratzen dut zutena gehiago, eta baita ere igual fokoa jartzen zutena gehiago herritarren arteko harremanen sustapen horretan. Orduan, ezin ditugu ulertu nolabait ezaugarri konkretuak, nolabait hiri ereduaren mo, ezaugarri orokor batzuk aipatu gabe, eta ja aipatu du Koldok eta baita Ricardek, baina bueno, interesgarria dela hiri eredu hurbilak sustatzea, hau da, erabilera ezberdinak elkarren distantzia hurbilera dituztenak, eta oinez eroso konektatu daitezkenak, edo bestela garraio publikoan,
anitzak diren hiringuruak, bai pertsonen anistasuna sustatzen dutenak, eta baita tipologikoki eta erabileren aldetik ere anistasuna bilatzen dutenak, espazio hurbiletan, gero baita ere pertsonen autonomia albidetzen dutenak, hau da, eroso sentiarazten gaituztenak, ba, leku ezber, espazio publikoan, baina baita ere nola baita irisgarritasuna unibertsala bermatzen dutenak, pertsonak bai txikiagoak, bai nagusiagoak, ahalik eta autonomia gehienen mugitu alizateko. Baita ere, kale bizitasuna bultzatzen dutenak, hau da, kalean jendea egotea eta jarduera gertatzea, oinezkoen eskalara pentsatuak, eta baita bertako komunitateen adierazgarri direnak. Adierazgarri, bai simbolikoki, ba, komunitatearen nolabait memoria eta borrokak eta hori espazioan islatzen dituztenak, baina baita ere praktiko eta demokrazia, bueno, tresnetan, hau da, hiri erabakiak eta hiri diseinua modu parte hartzailean eta herritarrekin batera egiteko nolabait mekanismoak eta espazioak sustatzen dituen hiri bat. Orduan ja pasatzen abitu, hau ibira, esandakoa, antolatu genituen 7 bloketan gaiaren arabera, eta guztira dira 36 indikadore edo ezaugarri. Izan zitezken gehiago edo gutxiago, baina azkenean, bueno, ikerketan nahi genuen nolabait begirada zabal bat hartu, baina aldi berean mugatu behar zen gure lana, orduan ba, 36 indikadoreko multzo bat sortu genuen, eta nolabait hauen bitartez, nahi genuen aztertu ea hiri eredu horren zenbait aipatu ditugun kualitate horiek nola gorpuzten diren eta nola materializatzen diren ja espazioan eraikuntzan. Batzuk dira strukturalagoak, hau da, behin, klaro, ze indikadorak erabiditzazkegu bai hiri eremu edo auzune berriak sortzeko edo dagoena aztertu eta hobetzeko. Orain, kasu gehienetan, ari gara dagoena hobetzeaz, ba, bueno, azken hamarkadetan izugarri hasi direlako edo hasi zirelako gure hiri eta herriak, eta espazio horiek gaur egungo beharretara egokitzea delako daukagun erronka nagusia. Orduan, orain aipatuko ditut batzuk, batez ere jakinda, esan dakoa, arratsaldean hitz egingo dela espazio publikoaz eta bihar ekipamenduez, ba bueno, apur bate hiri plangintzaren edo apur bat orokortasun hori ulertzen edo espaziora ekartzen lagundu aldigutenak. Orduan, lehenengoa da eraikinen altuera, zeniatoria, eta aterrizatera espazioaren kualitateetan. Orduan, eraikinen altuerak azkenean barrualdearen eta kanpoaldearen arteko interakzioa baldintzatu egiten du. Hau da irudi bat Cities for Peopleen aipatu duen liburukoan, non ikusten den solairuak gora doazen enean nola kalean daudenekin interakzioa bueno, mugatzen joaten den, ezta? Eta bertan aipatzen da nola lehenengo bi solairuetan interakzioa bikaina den, bi hiru lau solairuetan hitz egin dezakegun kalean daudenekin eta pertsonak errekonozitu ditzazkegu, bosgarrenetik gora ja interakzioa kanpo barru zaildu egiten da, baina nolabait bederatzigarrenen solairura arte edo alditugu pertsonak ikusi eta errekonozitu, baina gero hortik gora ja oso zail bilakatzen da nolabait kale bizitzan parte hartzea. Orduan, ebaketa horietan, horrek ez du esan nahi ez diren, eraikin altuak egin behar, baina nola kale oinezkoen eskalari egokitzea sari bagara, ba interesantea dau presente ukitzea, eta adibidez, ba, eraikin altuak badaude, ba nolabait gune terrazatuak, edo eskala jeisten laguntzen diguten nolabait ebaketak pentsatzea. Eta horre, joan naiz, bueno, ekarri ditut, ikerketako lau auzoen ba adibide batzuk, karo, Alaber gauzoa da 50. hamarkadako da eskerrekoa. Auzunea, ba frankismo hasieran eraikia, ba horrela etxe basuak, ba 5 solairu inguruko etxeak dituena, jardinekin inguruan. Horrez da ageri, baina Galtzarabordaia da 60. hamarkadakoa, osatua batez ere 4 solairuko blokeekin, baina ja bloke askeekin, mendimagal, bueno, aldapa nahiko handi batean kokatuak eta dorreekin ere hasten dena.
Beraun dela hor, erdiko argazkian dagoena, da, ja, irurogeigarren bukaerako, hamarkadako bukaerako auzoa, eta kasu honetan ere, blokez osatutako 6, 7, 8 altuera inguruko blokeek osatzen dute, guztiek tipologia berdina daukate. Eta azkena ja da kaputzinoak, dagoena ja pasaiari begira, bebai, mendimagal batean kokatua, eta batez ere ditu, bueno, identifikatiboenak diren torre oso altu batzuk, eta bloke batzuk mendimagalean kokatua. Ba, bueno, dira, ezaugarri oso diferenteak dituzten auzoak eta nola eskala, ba bueno, hiringuru batek edo beste nola, bueno, eskalaren aldaketa nola ematen den eraikinen altueren arabera eta horrek hori da orduan indikadore adibidez honen bitartez ikusten genuenea auzoko eraikinek ze, bueno, ze altuera bataz bestekoa daukaten eta horren arabera pues puntuazio bat egosten genion. Beste ezaugarri bat ekarri dudana da besolairu irekiena. Azkenean oinezkoen begiradatik besolairu ekartzen dute garrantzi handia, batez ere guk plan horizontalean ikusten dugulako eta pertsibitzen dugulako espazioa, buruaren mugimendu gaitasunagatik eta plan honetan funtzionatzen dute edo hautematen dugu gure zentzumenekin hoberen ingurua. Orduan nolabait besolairuak irekiak izatea, bai, eraikinen barruen eta kanpoaren interakzioa sustatzeko, baina baita nolabait zaintza informala emateko, ba, importantea da. Eta ari garenean besolairu irekiez, ari gara, ba, erabiltzen direnak, hau da, itzita ez daudenak, hau da, pertsonen joan etorria daukatenak, leioak dituztenak kanpora, sarrerak dituztenak ikusgarriak kaletik, eta bebai, horma eta hesirik gabeak, hau da, estali gabeak. Eta, ba, hemen kasu honetan, neurtzen genuena zen, eguneroko sareko kaleetako besolairuak ia ze mundutara hartu dauden irekita edo ez. Azkenean, balen esan duguna, desiragarria da, besolairu guztiak azkenean irekiak izatea, baina, bueno, badaude ezaugarri batzuk bereziki aztertuko edo begiratuko ditugunak egunerokoa egituratzen duten kale hoietan. Gero, erabilera nahasketa klasiko bat ari garenean hiri hurbilez eta bueno, gaur egungo hirigintza sustatu nahi dugun hirigintza paradigman erabilera nahasketa azkenan egiten duena da bermatu pertsonen joan etorria ordutegi ezberdinetan, eguneko asteko egun ezberdinetan eta horrek eragin zuzena dauka ba kale bizitasunean, baita segurtasun edo segurtasun pertsepzioan eta bar. Orduan, kasu honetan interesantea da pentsatzea erabileran azketa hiri ere muesaratago baita etxeirlen eta blokeen barruan eta ebaketan plano vertikalean ere ze bueno, askotan esango nuke azken hamarkadetan eraiki diren auzuneetan aurreikusi direla batzuetan pues zentro komertzialak edo eraikinak bulegoena, baina ze interesant, asko ze interesanteagoa da nolabait erabilerak ebaketan ere edo plano vertikalean ere naztea, nolabait konplejizatzeko gehiago erabilera nasketa hori. Eta hemen egiten genuena da neurtu auzoko etxeirla edo etxe bizitza blokeetan ze puntutara arte ematen den edo ez erabilera ezberdinen uztarpena. Urrengoa da harremanduta altuerekin etxe bizitza kopurua atarietan azkenean gure portalean zenbat eta jende gehiago bizi, normalean, bueno, anonimotasun, nahi ez dugun anonimotasuna errezago ematen da. Orduan, hau adibidez, hau ez, Bienako gidan, aipatzen zuten, langa jartzen zuten, hogeta mar berrogei, atariko hogeta mar berrogei etxe bizitza baino gehiago daudenean, ja anonimotasun hori emateko aukerak handiagoak direla. Orduan, ba, adibidez,
Bueno, bi argazki hauek biak dira kaputxino zen, eskumakoa da dorre bat, ditu 52 etxebizitzatariko, amairu altuera ingurukoa. Ezkerrekoa lau altuerakoa da, eta 8 etxebizitza atariko ditu. Eta hor elkarrizketetan ikusten zen nola, oza, auzo berean, eraikin batzuetako edo beste batzuetako bizilagunak, ba, bueno, eraikin bazuenetan elkar ezagutza handiagoa zen dorretan baino. Eta hemen ikusten genuena zen, ba, bueno, atariko ia zenbat etxe bizitza dauden, eta hori ze, ba, auzoan ze maila arte ematen den. Urrengoa da, espazio publikoa. Espazio publikoaz gauza asko esan daitezke, bueno, guztiaz. Baina hemen ekarri dudana da, alde batetik, hartzen genuen ratio bat, aipatzen zen abienako gidan, zelan nolabait kalitatezko hiringuruak sortzeko, aipatzen zuten 3,5 metro karratuko espazio irekia dela komenigarria biztanleko eukitzea, eta hor sortzen genuen nolabait como indikadore superkuantitatibo bat, baina gero, azterketa egitean, ikusi genuen adibidez, nola kaputxinos dela ezkerrekoa eta la berga dela eskumakoa ratio horretan ematen zuten, ba bueno, kaputxinosek ematen zuen ratio bea inkluso ala berga guaino, baina realitatean kaputxinos auzoan daude dorre altuetan nahiko dentsoak, kombinatuta hor berdez ageri diren, bueno, espazio publiko ba, gutxiago eta fokalizatuagoak eta batez ere bat dago nahiko handia parkea. Alabergan aldiz, dago irisare nolabait etxe bajuagoz osatutako etxe bizitzaz eta espazio publikoz kombinatutako irisare interesgarriagoa, nik uste dut. Edo por lo menos como kombinatzen dituena, elkarlotzen dituena espazio publiko, tamaina ezberdinetako espazio publiko gehiago eta etxe bizitzekin. Eta errealitatea zen, alabergan, ba, bueno, espazio publikoetan, bueno, elkarrizketatik ikusten genuenagatik eta behaketetatik, ba, bueno, espazio publikoak modu intentsoagoan erabiltzen ziren, eta elkarrekonozimendua neurri handiagoan ematen zen. Orduan, hor, espazio publikoaren ratio ez haratago interesantea da, eta beharrezkoa da ikustea nola distribuitzen, nola banatzen ditugun metro karratu horiek, eta zelako garrantzia duen, nolabait eskala eta tamaina diferentetako espazioak eukitzea auzoetan, ba, pribatutasun maila eta hurbilpen maila diferenteak ahalbidetzeko. Eta, bueno, horre ekartzen duen ere referentzia Cities for People liburu honetakoa, horre aipatzen du nola, ba, bueno, depende gauden distantziara, elkar identifikatzeko, elkarrekin komunikatzeko, eta bai, elkarrekin harremantzeko ba, gaitasuna handitu edo txikitu egiten da. Orduan nola den interesantea, bos, adibidez, elkarrezketa bat edukitzeko, ba, 7 metro ingurura jartzen du langa eman dadin, baina pertsonak errekonozitzeko, adibidez, bueno, edo aurpegiaren adierazpena errekonozitzeko, pues, 20 metro. Orduan, zelan, espazioaren dimentsioak eta espazio publikoaren dimentsioak egin dezakeen, ba, bueno, elkar tupo egitea errazago, edo, bueno, anonimatasuna edo sustatzea, vamos. Orduan, hori, hau adibidez, da, gero aldatu dugu eta egin dugu nolabait gehitu beste faktore hau, ba, nolabait azterketa izateko apur bat errealitatera gehiago hurbiltzen saiatzeko. Vale. Bai, amaitzen nabil. Gero, komertzioa beste klasiko bat. bueno, azkenean uste dut komertzio txiki, bueno, uste dut ez, komertzio txikiak dauka rol eta funtzio oso garrantzitsua gure eguneroko beharrak asetzeaz gain, badira kalebizitasuna bermatzen duten espazioak, topo egiteko espazioak, eta baita elkarzaintzarako espazioak esan daitezke, batez ere ba, bakarrik bizi diren pertsonen kasuan, pertsona nagusien kasuan, eta bar. Orduan,
Kolektibo Punsizeko kideek egiten dute ez berdintasuna eta uste dut interesantea dena eguneroko komertzioaren eta komertzio anitzaren artean, egunerokoa izango litzateke azkenean subsistentziarako oinarrizko ditugun elementuak ematen dizkigu denak, hau da janari dendak eta etxenaren mantenuerako dendak, baina gero komertzio anitza pues hortik harago doazen produktua saltzen dituztenak. Ekarren egin nuen hau, dela, aspaldi genokoen referentzia bat, dela Bartzelonan egin zen, martxan jarri zen programa bat, deitzen zena lokal-lokal, eta batez ere sortzen zutelako kontzeptu bat dena bajos de protección oficial. Hau da, programa bat sortu zena Ciudad Bellan, turistifikazioaren ondorioz, komertzio txikian, eguneroko komertzioa apenas, asko galdu zen, eta honen bidez nahi zuten nolabait bermatu horrelako auzo horretan bazeudela bizilagunen egunerokoa asetzeko komertzioak eta bueno baita ere sustengarritasuna eta ekonomia sozial eta solidarioa sustatzen zutenak. Orduan hemen egiten zuten deialdi bat bai lokalena eta baita proiektuena halako komertzioak sustatzeko. Batez ere interesantea iruditzen zait hori, babes ofizialeko komertzioaren ideia, babes ofizialeko etxibizitzen ideia oso barneratuta daukagulako, baina bai uste dut, oza, komertzio txikiaren gainbera izugarria izan da, eta izaten ari da, eta zoritzarrez izango da hurrengo urteetan, eta uste dut klabonetan pentsatzen hastea, oza, ulertzea, komertzioan ere, interesgarria dela. Nola diren bermatu beharreko espazio batzuk auzoetan. Horregatik ekartzen nuen. Eta hemen ikusten genuen ea egunerokotasunareko komertzioa ia zen neurritan dagoen edo ez auzo bakoitzean. Eta hau ja azkena, ekipamenduena. Ekipamendu ez biaritz egingo da, baina ona bai ekarren nahi nuen azkenean zelan den garrantzitsua egunerok ekipamenduak ulertzea sare bezala, eta zentzu horretan ekipamendu ezberdinak lotzen dituzten kaleak garrantzitsua dela nolabait mugikortasun eroso bat bermatzea eta aukera anitzak eskaintzea ibilbide horietan, eta bereziki lantzea loturak zaintzarako konektatuta dauden ekipamendu horietan, adibidez aurreskola eta lehen hezkuntzako eskola, edo osasun zentroa eta pertsona nagusien zaintzarako espazioak, azkenean ekipamendu hauen erabiltzaile nagusiak lagunduak izaten dira, eta askotan ibilbideak konektatuta egoten dira hauen artean. Orduan, sarearen ideia hori. Eta baita ere nola, ekipamenduak izanik aktibidade foko oso garrantzitsua gure hiri eta herrietan, tarteko espazioen garrantzia, ez da? Ja, leku askotan ari dira eta ari gara eskola aurreak adibidez, eskolen sarrerak trafikoa murrizten, zabaltzen, bapur bat ideia hori, nola tarte espazioi horietan jartzen baditugu bankoak eta itxarotea eta albidetzen dituzten espazioak, elkartopo egitea eta barruko aktibidade hori nolabait kanpora ekartzea, egingo du kalean jendea ere egotea eta nolabait barrukan pomuga hori lausotzea. Eta hemen bi indikadora hauek ekarri ditut, bai ia tarteko espazioa duten ala ez neurtzen genuen, eta baita ere, hau ere, eta ez dut aipatu. Bai biltzeko, komunitateak biltzeko espazioak edukitzaren garrantzia. Hau adibidez ikerketan ikusten zen, nola, beraunen, 60. hamarkadakoa izan da galtzara bordaren antzera, hiri ereduagatik edo blokeen formagatik behalde guztietan jatorri zeuden lokalak, orduan zelan horietan gaur egun askotan komertzioa dago, asko dira Errenteriako auzo elkarte askoren egoitza, berdan auzokoak ez izan arren, lokalen disponibilitate hori dagoelako eta espazioak albidetzen duelako hori, eta nola horrek elikatzen duen auzoaren sare elkartegintza sarea. Galtzara gordan aldiz adibidez espazio bloke guztien behealdeak, lokalak zirenak momentu batean etxe bizitza bilakatu ziren, eta, nola horrek gaur egun, jasailtzen duen espazioi errekuperatzea erabilera kolektiborako.
Eta honekin, bazkenean egiten genuena zen, indikadore sorta, zazpi bloke hauetan zeuden indikadore diferenteen emaitzak, ba, nolabait kuantifikatu eta nota bat eman, lehen esan dakoa, oza, nota ez da helburua, da argazki bat. Aldiguna lagundu, konparatibak egiten, eta igual, ba, hobekuntza evoluzioak neurtzen, baina interesanteena da, irizpidek ematen diguten begira da espazioa aztertzeko, eta hor jasotako informazioak, zelako informazioa ematen digun gero, iriguneak hobetzeko. Aldigute balio azkenean, esandakoa, irigune berriak diseinatzeko irizpide bezala baliatu ditzazkegu, baita ba, ordenantzak enedukiak elikatzeko, ba, sistematikoki eta alako ezaugarria kontuan hartu nahi baditugu, baita esan duguna, hiri erekitako hiriak aztertzeko eta hobekuntza planteatzeko eta konparatibak egiteko, eta orain usari gara Errenteriako udalean lau auzoetan egin genuen ikerketaren parte hau indikadoreena, ba, bueno, zabalduko dugu gainontzeko auzoetara, erabili nahi delako ere tresna bezala auzo elkarte ezberdin, bueno, auzo guztietako auzo elkarteen espazio komun bat sortu nahi da, eta hor, hirigintza hobekuntza interbentzioak egiterakoan ere, ba, bueno, nahi da eraman informazio bat auzo guztien ingurukoa, ba, auzoek elkarren artean ere ikusteko bakoitza zegoeratan dagoen, eta nolabait tresna bat bezala ere, ba, elkarrizketarako eta negoziaziorako, eta bueno, elkar, bebai, auzoen elkar ulertze eta empatiarako ere. Zazkenean, hobekuntzak leku guztietan dago behar dira, baina bueno, ondo dago ere batzutan fokoa zabaltzea da ikustea auzoakoitza zegoeratan dagoen. Eta onarte, eskatu dizkigute hiru klabe, nik botako ditudanak dira, ez dakit gauza asko esan zitezkeen, baina bai erabileran asketaren garrantzia, bai lehen esan dudana, bai hiri eunean, hau da, hiri inguruetan, baina baita eraikinetan bertan ere, uste dut hori, bueno, azten dugula eta kristo potentziala daukala, gero bestea da, erabilera eta kudeak eta komunitariorako espazioen garrantzia, proiektu komunitarioak bideratu alizateko, eta mo, garatu alizateko, eta azkena izango litzateke, aipatu dena ere, ba, administrazio eta usokide eta uso elkarten arteko elkarlanaren beharra, eta parte hartzearen beharra. Bus, azkenean, ezke dago guztionen oinarrian, eta hemen kontua da, bueno, batzuk gehiago jakin dezakegu espazioaren ezaugarriez, baina lekuan bizi diren pertsonek dakigu espazioien erabileraz, egunerokoaz, eta funtzionatzen ez duten gauzetaz, orduan ezinbestekoa da nolabait jakintza guztiak maila berean jarri, eta nolabait elkarrekin lan egitea. Eta onarte.